Errezeta hau, nik irakurri holan, dago artikulu batean atera zen, liburu batetik aterata dago, antzinako liburu batetik, eta ingo berdin. Arrautza gorringoak eta zuringoak banatuko ditu. Gorringoak panela sukrearekin eta arto irinarekin eta limoiarekin nahasi, olako zefroa egin dut etxean, ateratzen da olako beste ore potente bat, eta horri bukaeran gitze zaizkio arrautza zuringoak arrotuta. Dena nahasi eta labera ordu erdit. Eta gaina lehenko garaiko errezetetan nola jartzen zuen. Labe erdian, ertainean, esaten da, horno medio moderado ero basuan. Karo, hor ere, gu gaur egun daukagu, 175,7 gradutan, ez? Zehaztuta. Jakin dezazuen, labe erdia holan izaten dela normalean, 170-tik 180 gradu bitartean. Nik hor, 180 jartzen dio. Altua izango zen 200 piku, eta basua 160. Niretzako, hor ja, gutxi gora bera. Interesgarria. Bai. Bueno. Errezeta honen ingurun. Errezeta honen ingurun. Ea, zuka aipatutako artikulu horretan aipatzen denez, 1868 urteko errezeta bat da. Baina, ez dakinik, hori hola hartu dezakegun, erabatera, ez? Pixkat, tikismikisak jarrita pentsatu dezakegu agian lehenagotikoa dela, kasu hontan 1868 urten Matildak argitaratu zulako. Bai, errezeta zarragoa izango zela, sigur. A ber, abizena. Matilda Kleinman. Ez alzan Van Gish. Ez, hori da bere senarra, edo zen, barkatu. Baina kasu hontan protagonismoa Matildak dauke, guri olako altxorra utzi izanagatik, eta guk berreskuratzeko aukera daukegulako. Bere senarra zintzen, Van Eyck zen, hizkuntzalaria eta 19. mende amaierako euskaltzale garrantzitsuena. Horren ondorioz, Euskal Herrira etortzen ziren bisitan, eta bisitatako baten, urte inguru hartan edo, bigarren bisita. Bisita hartan, Getarian eskuratuzun errezeta hau. Zenen eskutik, ez dakigu, etzun aipatu, edo etzun azaldu. Baina pentsa dezakegu eman zionak, agian, familikoa izango ezula eta euskalon noizkoa.